Jakey? Jakey, bai, esnatu ez oraindik. Ihardesten diegu irrietzaia Espainetan begiak idor eta miak totel. Zuk ez duzu ea ikusi gaur, gehitzen dit abilagoren batek. Ez, baina doi-doia gurutzatuko dut ala ere. Iratzartzea, edo esnatzea, ez ne ematen astea ote. Jainkoen zereginetan denez galdezka nabil goiz hitz honetan. Laneko kideek bere gau latzan deblauki eta espantu zaipatzen dizkidatela. Bat bilkuratik etzeratzen nintzen unean preseski, iruretan tanpez iratzarri da, lotara ezin bihurtuz zehazkan ialoska. Beste aldiz, iruretatik zeretara laburki etenda. Azkenak lesomil pastilla bi irentzirik, zetorren ordia dastatu duelarik, Kler Txasalen berriak utz eginik. Oskorri hartan, jende bezain bat lo bazegoela frogan ezakeen. Bakoitzak ordulari partikulararen gurutze astunaren intziriak zeramatzala buruzokoan. Dirudienez, bakarra naiz, noizbait ohe baten larruz unkitzeko aukera baldin badut, eguneko eta gaueko edozein tenoretan loa har dezakedana. Itzazertze biluzi, arrobi ilun, antzoki populutzun naiz trenetan atzeden handian lerra naiteke. Erotzak ez nau trabatzen, are gutxiago eguzkiaren argiak. Baldintza horietan, pausatzeko egoerarik maiteena enetzat, euriak kolpe samurrez teilatuak balakatzen dituera izango da.